Arratsaldeon denei, eskerrik asko hurbiltzeagatik. Gaur lehenengo saio irekia, baina bigarren saioa, Ziola, Olatuko, Oierriko, Eiruko dugu baita, bai, azkenean Ortuzko lanak eta Olatukopekin eta Ziola antolaturako saio hauek, saio batzuk zen ematekin izatea baten existian, formazio saio izara izango dutenak, eta beste batzuk, barrenan egin ditugunak, asteartetan, gaur hasten geha, gai ezberdinen inguru baita ere, sozialan inguru eta beste eredu berri batzuk inguru. Proiektu ezberdinak, egitako ezberdinak ezagutzeko, ikusten zitzaigun oso garrantzitsua dela ezagutaraztea beste leku batzuetan martxan dauden proiektu batzuk, erakusten dutenak beste eredu bat posible dela, ekonomia beste eredu bat posible dela, bizitzeko beste eredu bat posible dela, eta gaur etxebizitzaren esparruak egiten zaio, askotan ez gea kontziente zenbateraino inposatzen diguten nola bizi behar dugun, hirigintza da ziurreni diktadurarik zorrotzenetarikoa, nahiz eta ez konturatu, ja esaten diguten nola bizi behar geha, gure familiko harremanak nola izango dian, gure bizi lagunekin harremanak nola izango dian, eta gehiago. Beste modu batzuk badaude, eta hori da gaur erakutsi nahi zaizuena, eta gehiago nera ipatuko dietitza, eta azten duz. Sarregaia adurrak eman du, eta ez nahi diregi errepikatuko, ez? Beste erronka badaukagu etxebizitzarena, etxebizitza berpentsatu, beste eredu batzuk, eta beste alternatiba batzuk ezagutzearena. Eta, beste alternatiba batzuk aurkezteko asmoketorria gaur, eta, dituguz, gonbidatu. Ariane Zareaga, fabrikako koordinatzailea gara, hortaz lankiko ikertzailea, kooperatibismoaren inguruan aztertu asko lankierianek, berak markoa izango dugu, etxebizitza kooperatiboen ingurukoa. Gero etorri zaigu ere, Ana Alonso, Ana, kultura kooperatibakoa, eta aldi berean, Abaraizko etxebizitza kooperatiboak bultzatu dituen taldeko kidea da. Eta gero, azkeneko itzaldian edo, Goierrira etorriko geha, Goierrin edo ditugulako bestelako eredu alternatiboak, eta hortarako zeraindarra gonbidatu ditugu, zerainen agian jarri duten etxebizitza eredu berri baten inguruko xehetasun baten. Besterik gabeia, Ana eta Ariane, egitza esan, erasmoa baira izatetan banatzea eta markoa esatik, baina bai gero, izango benetan zuek eska erantzukia, zuen galderak eta erantzukia, zeruko oso oinarrizko, sistematen etxebizitza kooperatiboa, baina eredu honetan, adilera lagapenean zerbian azaltzera gatu, zero eredu hori, bakarrikan azalduko ditu. Bai, sarrera baten igual, etxebizitza eskubidean honekitzen daben ikarpena, eta gero jaz elementu eta ezaugarrik itzen daben. Eta bigarren, interbentzio batek gana, ezkutauko dago izan, ze prozesu fase dauzkan horako etxebizitza kooperatiboa martxan jartzeak, ez? Eta, igual hori narrituko bai, eren adibide praktikoan, abaraskiatik, topo egiten, oztopo eta bestelako gaizuki. Eta gunkela, bai. Hasi ingoa, nahi duzunean intervenidu, nahi duzu eten, igual zuzupa ulertzen edo dara alako bai,
da oso erosoa, ez? Gu hoizan eta zuen digan, baina nahi dut jakin pizkata elkarrizketa eran, edo aldara bintzet, zuen kezkak eta entzutien, bai? Zakit ikusten duzuen erronda txiki bat itxero ezagutzeko bakuta minora zatuzten, ia ezakite benetan talde bateko esaten eta etxezukit eskatuta zareten, udateknikari esaten, gukatzeko apurua, bai, zein da hemen dagoen hartzaia, ez? Orduan, zakit erronda txiki bat nor garen, eta zein motivazioetatik urbildu garen itzalentara, bai? Zetik aurrean, Dani? Gure notiziarra, eta gure Yo soy Salud y soy responsable del futuro. Yo soy Pachi y soy responsable de salud de los procesos. Debido a esta ciudad, las inquietudes que son las cosas sociales y los que yo soy Denso de yo soy la verdad que también de estrés social y de relaciones. La visita controlada con Maite, ikasondo bizi naiz, interes pertsonala, baita esport kaleratzean, zaindea, eta beharra mundia sumatzen du, ez bizi naizen herrian bakarrik, beharra handie, egoera ezberdinei aurre ezin egin, arazo ekonomikoengatik, ez pertsonalki, baizik eta individual eta sozialki, barreko inguruan, aierri lotuta, edo ekonomikoki, edo egoera askoen aurrean, nola jokatu, ezin jakin eta interesa handien, eta behar handien aurrean, zer eta nola jokatu, interesa handien. Ni menos, gutxikoa, interes pertsonala handia, edo bizio lasaren hori eta dela Ni baturi naiz, zaldiri ikusi naiz, eta beti egin nahi dugu batetik bestean zintzen, bai alokairuan eta okupazio horren badu, pixkatu egin naiz, ez dauzet etxe bat ez dukatu hori, eta jabetza ez zaitu etxe bat ez eta bueno, uste, zen dago. Yo soy Javier de Azain, voluntad de espacio de socios, y bueno, igual que los demás, pues tienen trabajaron cualquier alternativa que pueda haber en el tema de la vivienda. Ni Lidia naiz, Goien Erregularako langilea eta interes pertsonala. Berrengo zinegotziak eta bere esplikazioa eskatu de esperientzia, baina baita interes handiak beste esperientzia egiten ari gara fundaletik politika etxebizitza politika publiko bat eta zerbaiteko asmoa daude. Ni naiz, zera indieton zera nazarki, zure proiektu eta Ni hasier naiz, eta Goien Erreko baita ere, eta pixkat interes pertsonalatik eta kuriosia da. Ni apurtxoaren naiz, Goien Erretik baita ere, biziolako partaide, eta pertsonalki ere, honetan desinformazio asko daukatelako eta pertsonalizatzea lortzen. Ni Nerea naiz, biziolako partaide ere, interesagatik, biziolako ezinbestekoa dugula alternatiben bideoak egitea, bertareko etxebizitza Gero, material guzti hau ez
bezala jarriko da, eta igual beste material batzuk bai, pasatzen bizibako kidiei, baina, hemen egin gora saberatxo bat, hemen esakian kezka horrenak, ez? Etxebizitza eskubidean kontua, ez? Merkatutik etaratzeko, saiakera da etxebizitza, nahapen ereduan egiteko etxebizitza kooperatibena, ez? Alternatiba bat moduan aurkezten da, eta, gauzia da, ez bala ez jabetza, ez alokairua bez, erabilera bainatzen da, bai? Erabilera da, erdigunean dagoena. Etxebizitza jabetza hori kooperatibana da, bai, kolektibua da, eta hor bizibian etxekideak, etxe bakoitzan bizibianak, erabileraren bidez, itzen dabe lotura kooperatibiak. Bai, orduan, horrela txikizatzen da, merkatutik etaratzen da. Ezin da, erabaki individual baten oinarrituta, saldu. Eta ezin da, bez, kooperatiboak, euskal ezaugan izatututa, bere horretan saldu. Hori da, ezaugarri nagusitakoa. Eta zentzu horretan, horrela txikizatzen dugu, merkatutik etaratzen dela, eta eremu publikora, erabileraren publikora eta komunitariora egoaten dela etxebizitzan gaixan. Etxebizitza kooperatiba, bastante ezagunaria Euskal Mailan, baina ez ere horretan. Etxebizitza kooperatiba kundizen dira historikoki batez EAN, merketzeko, etxebizitzaren eraikuntza merketzeko. Herritar talde bat, puntatzen da, eta alzarrekin eraikitzen dago kooperatiban etxeak. Eta etxean da, eraiki, postua merketu, baina gero, behin estrukturatzera joaterakoan eta behin inkluso ordaintzera joaterakoan, ez kolektiboki ordaindu, baizik eta eran etxe unidade bakoitza norbanakoen izenian ipini eta eskuetan jakonak banaketa horizontala egin. Hori izan da, eta etxebizitza kooperatiba denak EAN, eredu horretan indatu baina. Gero, mantenduko da, eta bestelako etxebizitza blokiak dauzken elementu komunak. Eskiadak, gamaretako pasilloak, garazteko gastuak, baina hori erosen etxebizitza blok dauka. Orduan, etxebizitza kooperatibo gehienak zonkusian, eta inguruan eta da, egiza da, hori dara gutxi, probaritzak, etxebizitza kooperatibo horren, garbiketa bat, indabela ezin dugu, garbiketa bat, federalta zerenak eta benetan martxan ez zerenak eta, kooperatiba registrutik kendu eta beste federazioa sortu eta badago saiakera bat, etxebizitza kooperatiboak beste modu batera ulertzeko. Horrekin lotuta badago saiakera bat bai kooperatiba lehen berrizan, hau jaso da, erabilera laguneko etxebizitza kooperatiboan ere jaso da, eta etxebizitza legean bai jasota dago. Badago, marko oso dugun, handiza EAN, bi eredu hori dago zunean. Bi lege handizetan, aukera zabaltzen dela, zabaltzen da, zintuetan. Gero etxebizitako gozonak, benetan, gero horren gauzapegin oso modelo ezagunaria Uruguayan esategaterako, edo beste leku batzutan, baina hemen ez dago eredu honetan, hemen Euskal guk ezagutzen duen, martxan, dagoen eredu honetako saiakerak eta proiektuak, eta hori esplikatu zintudean, baina ez dago batez eraikita, ez bizitzen, ez etxe blokeo bat dufaitu eta bizitzen, ez bintzautzen, batez ondio, horraino, ari hau da, konbibentzeraino ari hau da. Nentzako moda jabetza kolektiboa da, eta orduan, jabetza kolektiboa izaterakoan erretxar talde hori modelo honetan, eredu honetan pintatzen da, eta berak erabakitzen dau, non bizi nahi da den, zera bizi nahi da den, inkluso dauka aukera, gero horren aldea, berzio horretan, zuk bat, baldin badaukazu eta etxebizitza kooperatiba eta eredu honetan nahi duzu, zela eraiki bebai zuk pentsatu zinke, zenbat espazioen komunei, zenbat espazio komunei, espazio komunei izaten erotez, bizitzarako espazioek dienei, edo zenbat unidade bakoitzai, hor, egun zen, prozesua, gero horrek, intortu da baina, ulertu da, erabaki ahalmena jende horren adala, amito guztietan, eraikiteko prozesuan, zen
etxei elkar bizitza, ez? Nola bizi nahi dugu, bai, hori bai izan zen oso importantia da. Zer gero, kooperatiba horiek ez dira desegiten, eta kooperatiba berak jabetza kolektiboa da, garante, merkatutik etaratzeko, eta da, garante, ez, etxe bizitza alternatiboa izateko, ez? Eta eskubide hori, era kolektiboak kudeatzeko. Derrigorrez, irabazi asmorik gabeko eta gizarte ekimeneko kooperatibak izan behar dira, bai? Irabazi asmorik gabeko izatea ez da benik, kooperatibak berak sarrerak eta gastutan emaitzak, ez? Berdin du bihar, ez? Irabazi asmorik gabeko kooperatiba da, ezin dela banatu, ez? Bazkideen artean hortik urtetako emaitza positiboak, ez? Eta orduan, eredu horrek ematen aukera, hori lotzen da asko Katalunian eta Galizian, ez? Baten dian sariak Uruguain eta leku askotan berenak, behin ja, gastua, indosun inbertsua, bueltauta gero, hortik, ez, urtietara sortzen den, irabazi hori izan aldala alde bat segiteko mantentzen eraikina, delakoa, baina eraberian justifikabilidadeko, ez? Beste olako ekimen batzuk martxan jartzeko, ez? Gauzia da hori, emaitza horrek izatea arlo berdinean reinbertitzeko elementu, eta orduan, azken baten, etxe horretan, biztanleak eta etxekideak, herritar talde hori da protagonista, dagana bai, eta hori da ezaugarri nagusia. Hamela bereiztutaren esan duena, ez? Oinarte, ulertura moduan etxebizitza kooperatibak dituzuela promozio kooperatiba, edo erabilira etxebizitza kooperatiba. Eta, hori da, ez? Ezin dela saldu da, ez aldeketa nagusia. Garrantzia handia da elkarbizitza komunitarioa egoten Japona, eta hori zein berreko prozesu moduan egiza da gero, lan zertuko horretan, herritar talde bat puntatzen danetik, nahi gobe eredu honetan etxebizitza bat eraiki, edo nahi gobe etxebizitza eredu honetan biziko alde zaharriko etxe bat birgaitu, egokin okuzun da prozesuak hori luzia dira. Eta hor bizi espektatibak eta bizi proiektuak aldatzen doi, handi egin gabe, ez, elikatzen egotia eta ez, duzin hori lantzia eta ados egotia hainbat gauzaten importantia da. Hori dago lotuta prozesuak luziak izateak, oztopo administratibo, zein ez, aukera gabortzeak talde horren, biziko gutalak lehizten, ez, hemen, eta borondate politikoz, lurzoru batekin iko baleu, ez? Eskura eta zendu baleu. Horriziko herritarrek badauke aukera lurzoru honetan, etxebizitza kooperatiboan formatu honetan, ez? Eta konkursora gota, ez? Konkursora, abazen bat herritar talde, urritzen dian, euren etxebizitza kooperatiboa eraikitzeko asmoakin, ez? Eta hori da bidez, Barcelonak eta Katalunian, ez? Laguntako iredutik aratago, Barcelonako udarrak indaben, ez? Dakin bezere gotaka baten zazki urbe botazituan, batzuk egizan desierto beratu ziala, bairalako eredu bat ez dana ezautzen, bairalako eredu bat kuberente izan diazan zela, bairalako eredu bat esfortzun bilezkatzen da dela, inezan duen eguan ez, bizitza, prozesuak hain musiak izan da, ez da alternatiba bat hori zuzure etxe bizitza eskubide hori azizkoa, prozesu luziak eta mimo zaindu diarreko, ez dela ez dianak egin baten. Eta, guk ezagutzen duzenak eta gertutik ezagutzen duzenak honek dira. Euskal Herri Zendaren batzuk dira, Abaraska bera, Ametxe Gorresonan geratzen den basarri bada, hauek eusea basarri batetan eredu honetan basarri birgaitu eta hau da, gauztoko egin da bezitan honetu ez da gauzatu, baina bai da landa eginduko adibide bat. Abaraskakoak zutako honek hiri baten, Donosti, Donosti bizitzeko erronka dauke, bizitzeko eta proiektuak ere bizitzeko erronka dauke,
labur bada igual duk aran gehixen duguena eta gehixen eurak gainera lehenko berriro izan zen Barcelona, Katalunian eta eurak bueno, incluso sistema pizarro, esan zela indian eta hartu eurekin datu gortatik kasutu informazio gehixen. Hemen agertzen diren gehixenak egon ginen abenduan formazioan transitzen egin eskutik, laboratuak esperientzietan ere fundazio eta dana zintu dabe, argitalpenak dabe, eta ereduaren sustapenerako, incluso, sustapenean horretarako, teknikoak eta metikoak eskuta eta hori dutzatzen da, bai politika publikoan eragiteko, zein ekintza eta aldiei bide laguntza ezin. Etxekonak, enduen kooperatiba da, enduak izaten dugunean adineko jendiak elkarrekin bizitzeko proiektu bat eraikin nahi gabe, nabiz eraikitzen eta prozesuan Iruñako batzuk dira txantreakoak, etxekonakoak eta momentu baten, kooperatiba ezberdinak sortu zituzten, batzuk txantrean eta beste eremu baten, eta, horren ez dugu, zurua pilatu nahi izan, eta euren biharrak azitzeko, kooperatiba sortu nahi izan. Entre patios da, beste adibide bat Madrilen kokatzen dena, eta, honek emoten duzun aukera bai da, esate baterako kolektibizatzeko eta ez bakarrik etxebizitzan biharra kolektiboan eraikitzeko, baizik eta eukizenken bihar batzeko bai, beste bihar batzuk kolektiboki erantzuteko, esate baterako adineko jendiak, suposatzen da, dependentzia mailan aurrera dengoa dela, orduan, hor zortzilean biharrak eta modu kolektiboa eta kooperatibatik asetzeko, asmo horrela merkonzko, Orduan, Nafarroako legia da handalaka, honek itzen dara, konsumitzaile eta etxebizitzan kooperatiben arteko zizurtu, eredua berez, Nafarroako legia diferentzia kooperatibena, orduan, itzen dena da, konsumitzaile kooperatiban sortu, eta handik, diarra dauken dana, horri, txia bera, hemen, elementu nagusi edo, ikusten dian taldea eta proiektu komuna, taldearen osaketan, importantia da, zeintzuk osatuko duen taldea eta, hori, zutogiak atazkak eta, hori, zetarako batzen garen, zendago proiektu komuna, zegurukin, zebaliokin eta hori lantzia importantia da, eredu juridikoan oso importantia da, bai, ondo zehaztia estatutuetan, zela gauzatuan eragileak kolektibo hori, eta lagapen hori, eta, ulertzia danak bai, ze suposatzen da, horako proiektu baten sartzia, debatean bizak egon aldia, ulertuta jabetza, oinarte ulertu duen moduan, baina nik zen alabe gero, ez dut hori oinarritzen egongo, bai, debate horretan, eta gero, zein da, debate bat importantia zen da bai, eta kanpo alagatzen duen jendia, hau da, dugu gara ez ekizen bat, baina gero da, zenbat duen momentua, eta hogeita marrak etxe unidade bakarri dara. Orduan, beste hogei horrek betakia zerelak, eta zein zartzen da, zehaitzik, esatera egidade, honek ditzaten sozio espektante edo, itxaron zerrena dago jende horri, gauza horredanak, hor joan dira, Eta hor bai esatzen Katalunian, debate horredanak, danak papela behartzen importantia da, baten gero jasutzeko, egitura formaletan, estatutotan, edo barne arau gizan, Eta gero, autopromozioan gaixa, hori bai da esama importantia eta gainera horrek bai esaten dabe hartzia taldiak eta norbean esku, hartzia eta hola, importantia dela, hori bertak bizibiek dia denak itxea gauza horrek, eta
promotora batek, eta hau da, zarerak garantzia onditzea emotu dute hori. Azken baten, eurak pentsatzea, lehen esan duguna, zer mota eta zer gauza negociatzen etxe bizitzan. Eta, bueno, hau da, igual, zaitasun ondizioa, edo gero dana berriz ikutzen da bera, aldatzen duzu gauza bat, eta hori dauka, ez asko dauzka eredu honek, eta hasierako kapitala ekarpena kooperatibia eratzerakoan hori estatutuan jasoria da, hortaz hori kapitala ekarpen hori etxe bizitza unidade bakoitzak edo bazkide bakoitzak india da den hori baldintzatzailea da autopromozioarako, orduan bideragarritasun plana india da, baina aldi berean estatutuara ekarri da kapitala ekarpen horren zenbatekoa, orduan, hor prozesua bai honek guzetzen da bazko, bideragarritasun ekonomiko honek, ez? Ze, baldin eta zenbatek milioi, gaztau diruen, ez? Gure daikinean, hau gantasun azkenean milioetatik, eta juan, claro, bazkide bakoitzak indiarreko ekarpena horren araberako bai da, eta gero nun usatzen dira, nork ordaindu aldaren, nork ez, zelan lagunduko dut ordaindu ezin dabe nahi, gero sortzen dira bai kontu eta juridiko eta legalak, ez? VPO sistema dutzen dira, ez sartzen, orduan VPO baldintza horrek ez, udalbatek lurzoru bat esaten da, lurzoru horretan VPO-ko etxeak egitea dira, zuk eraiki zenke, etxebizitza kooperatiboa horretan, baina bazkide joango danak baldintza horrek bete dira ditzu. Hortaz, komplikatzen da gauzia, bai. Eta gero, bai, hilero ordaindu beharreko kuota da, bai, ez? Asekibidea dan, mundu guztietako sartzeko moduan dan, ez, hori, eta ikusi hemen, hau da labordak, ez, nindi nora finantzioan behar proiektua, morez ikusten duzuen hau da lehenengo ekarpenak, gero laguntzak sartu txiki bat, beste ekarpen batzuk, bastante, eta beste ekarpenak, jendiak egondakuak, edo, ez, honek dauke figura bat ala bazkide laguntzaile, orduan, jende desente da, bazkide laguntzaile, dauka batzan hori kopera, joateko ez, aukera eta hola, baina, bai dago kapital ekarpena, bai mundu guztua erola, ez, eta hori izan zen, proiektua finantzatzeko modu bat. Eta gero, prestamo, zati haundi bat, ez, horreko berrotamaz espiri nintzen azkenean, baina, hola, nintzen. Gero hori, zatu egin dut, finantzazioen zati bat, eta komplekua eta horrela nahi duzu gero, momentu ematen edo, diadunek informazioa, zer izan bat dut, hau da, esatu duena, eredua, errepikla handia edo errepikako gaitzeko, norberan proiektua zaratago, eta hau da, laginamotik eta labordatik eta euren burua ikinitako ezaugarri bat, ez? Baina guztiak ezaugarri oso kooperatiboa, ez? Ezin baten, gure etxea eukiko, eta bizikoa gure etxe kooperatiboan, eta bizitzan, eta oso ondoa, eta gainera ez asuntu dutu, eta baina eurak ezia geratu hor, ez? Eurak ikustu dute, eredu hau, benetan, ez? Euskal dela, benetan, geixa, ez? Konduzinio geixa, eta horrelako kooperatiba geixa, bultzatu behar dira, eta gero kooperatiben sare bat sortu, ez? Hor badago Alemanian sare, sindikato moduko bat, eta hori ez, gero saretzen diala eredu honetan bueltako, eta hori da, ez? Azken, helburua da, ia garen kapasak, ez? Eta luzera,
bueno, zenbat eta gisa izan, eta Katalunian bada bizia sare bat, ja badare realidade bat zuten. Eta gero, eredu honetan, bai dago Espainia mailan sare handi bat, Euskal Herri mailan hori zaretuta dare, lehen esan duen ekintzaile taldeak, eta hortik gero, politika publikoetan eragiteko eta eredua benetan, bueno, baiz izaki alternatiboa, baizik eta masiboa, ez duzan zeran, iparra. Bale, honi kultura kooperatibatik handatu, baina aberazka kooperatibako kidere banaiz, saiatuko nena pixkat, gure esperientzia kontatzen, asko aspertu gabe, talde berean, esaten omentzena, pixka kontatuko izuet, abaraskan aurkezten txiki bat ego izuet, gero segituko naiz, pixka prozesua esplikatzen horrekan dutzen, horrelako kooperatiba bat montatzearen prozesua, baina pixka maila abstraktuan dugu. Eta segituko nahi gero prozesu hori gure esperientziara ekartzen, eta pixka nimadura batzuk hartzen, benetan guk bizi izan dugun esperientzia eta horrekin pixkat osatu. Abaraskan lortu zen Donostin, 2015-2016 baten urtean, Donostiko piratan mugimenduan inguruan, kontatu ginean biru lagun, pixkat modu informalean, pixkat Donostiko etxebizitzan egoeran kezkan bueltan, eta gaur hasi ginen biltzen, ikusten Donostin ze aukeran zitezken, kanpon Barcelonan eta ze gauza egiten dizien, eta biak izan dagoetan, aztenez, baina indikan erekin da betzero, nortuntzan, egiten airea, gozen behiratzea, eta biltzen hasi ginen, eta pixkanaka jende gero hasi zan. Ingurun bueltak edo, saiatu ginen ere bai, hitzaldi eta proiektzioen bidez, interesunak biltzen, eta azkenen egia da horrelako talde baten, segunda bide hartzen duzu, baina, hiri baten erekitzeko, normalean volumen minimo bat eduki beharko dutena taldeaz, eta orduan, iritsi gain ginen momentu batea, gaur egun, 40 pertsona inguru gaude, esan, 28 urte bitartekoa gehala, baina egin direnak 30 hartzen. Zentortan, intergenerazionala gehiago izatea da, baina, zentortan ez dugu jarri edo jarri. Izan da pixkatera organikoan, kontatu duen jende, erabatako jendea, ez? Baginakako jendea. Abaraska, nagusiki bi helburu datza, aldatetik izango zen, egungo etxebizitzaren horren gabezi horregitea, Dianek esplikatu duen bezala, bi planotan, azteko eskuratzeko dagoen aukera eskasa, egon ematen du erosi balokatu bala, eta, modelo honek baimentzen duena edo, pixkat, merkatutik ateatzea, eta azkenen
jabea eteazu, baizik eta kooperatiba orduan espekulaziotik kanpo geratzen da, eta bada modu bat, teorian behintzat, pixkat zabaltzen duna, etxebizitza duin batera aldatzeko aukera. Eta gure beste kezka ere izango zen pixkat elkarbizitza eredua. Ez da gure hautzietan jarri ez baian jarri nahi genuen, azkenen gaur egun jende gehiena bizira moduan, egiten egun oso individualista dela, jende oso familia nuklearran bueltakoa dela, eta zaintzak eta behatzen dela pixkat etxebizitza nukleotatik basura. Eta hortik kanporaia ematen duela oiana. Orduan, iruditzen zitzaigun, dikotomia horrekin hautsin behar zela, eta elkarbizitza eredua zabaldu behar zela pixkat eskala zabalago batera, gure kasuan ikusten duna azteko abareskako kideak, eta jarretuz autora eta barret zabaldu. Eta beste dimensio edo izango zen, ez bakarrikan gure kezka personal bat asetzea, baizik eta kooperatiban eredu hau zabaltzea. Nintzen aurkezpen txiki bat, orduan, erabilera lagapeneko etxebizitza kolektibo batek dauzkan faseak azaltzeko, guk abarezka bezala, behar izan dutela ez da iritsi, prozesua uztartzea. Ez da elkarrekin bizi, orduan, iruditzen zait, egokigoa dela, eta erdigoa azaldu daitekela, eskematizatu moduko bat dela, La Dinamok sortu duna, La Dinamo da, Kataluniako fundazio bat dedikatzen dena, erauntako proiektuak bultzatzea. Orduan, beraik, esan bezala, nahiko sistematizatuta dakate, eta egiten dutena da, horrelako interesa daukaten eragile edo administrazio eta horretabat lagundu, bai, alde batetik ikuspegi global bat eramanez, aholkularitza teknikoa ere eskaintzen dute, eta gainera, ustetzen azken bidere, badabitzara behiek ere, boltsa moduko bat sortzen, interes duna. Harta, horrelako kolektibo gehiago montatzen dut, hau da pixkat eskema hortzitan dituzte igual oso dikusiko, baina, pasako dokumentazioa, baina, hau, gaurko denbora ikusita, oso konplekoa zaituko ez pixkate errexago egiten. Beraiek banantzen dituzte 5 fase kronologiko. Izango dira hurbilketa, bulkada, kontsolidazioa gauzatzea eta elkarbizitza. Horiek izango dira kronologikoki, baina oso garrantzitsua da fase guzti hauek, hasieratik lantzea ikuspuntu ezberdinetatik. Ikuspuntu horiek izango zian pixkat, arkitektonikoa, ekonomikoa, juridikoa eta elkarbizitzarena. Bai, orduan, hurbilketan, fase hauek ez dira, pasatzen dut baizik, eta pixkat simbolikoki prozesua irizena dian puntu batea, esan dezakezu, ja, urrengo fasea pasako gara. Orduan, saietuko nahi pixkat, esaten fase baten bukaera markatuko duen ekintza edo lorpenak zentzu dian. Orduan, hurbilketa fasea, izango zen, noski, lehenengo, hasierako taldea sortzea edo talde motorra. Talde motorra gerora izugarreki aldatuko da, eta baina izango da txikia. Honen funtzioa momentuz da, jende gehiago erakartzea, eta iraitea proiektua, saiatzea administrazioakin, dena delakoakin hitz egiten, saretzen, eta bat. Eta asko erotu behar, talde motorronen hau oso irikia izan da. Hau nola sortzen da, modu ezberdina da, gure adibidez Labordakoa sortu zen berez, auzo mugimendu batetik, orduan batzen ja, zegoen mugimendu bat, leku bati lortutakoa, eta hortik ateratzen. Nahiko modu organikoan, gure kasuan adibidez, Abaraskan, lehen azaldu eten bezala,
izan da, herri eragile batzu bitartez, nahiz eta tokaten etxebizitakin zer ikusi zuzenik, orduan, gure adibidez bai pasatzea egula, ez dela inongoak, ematen gula zentarriak, donostieta izugarri handia, baina azkenez ez da inongo zotakoak. Orduan, segundan nora juteko asmoa daukaun, bai ikusi egula horrek eragindetakela tirabira. Azkenen guk bai nahi dugula saretu eta auzoarekin erlazioa bilatu, baina gira da, segundan nora juten zean, eta herritan berdin, claro, kanpotik antzoazela bezala ematen du. Orduan, gauza horiek ere kontutan izateko dira, ez? Nola sortzen da talde motora eta nondikan. Eta, beste modu bat izango zen, lehen ipatuetena da, edo administrazioak ere indezakena da, kotxean moduko bat sortu, eta berria hortikan, talde motora nanean, bera ez? Baina, hori beste modu bat izango zen. Gero, forma juridikoari dagokionez, momentu honetan komeni da elkarte bat sortzea, lagunko egula tramitekin eta bat, eta bai azibeko doinakela, hasieratik elkarbizitzari dagokionez, asko zertu gero, baina biztaz elkarbizitza proiektua zehazten, ze puntuetaino nahi dugun komunitario egin eta zertan, nola imaginatzen dugun guk elkarbizitza, hori buruz izaitzen, azteko momentua ja hasierako izan. Eta, gain dago epatzen dena da, bidelaguna operatzekotan, behar izango zian kasutan, bidelagunak, momentu honetan sartzea ere gomeni da, daukiko dako bidelagun izateko aukera, bai hasieratik eta momentu erralago batean. Urrengo fasea izango zela, bulkada, fase honetan erabaki beharko genuke gure etxe kooperatiba non egingo den. Kokapenaren ezaugarriak. Ez du esan nahi exactamente nun baizik eta. Ze ikusten dugu, izango dela hirigunekoa o izango dela rurala. Inguruarekin zer erlazio bilatuko dugu. Gero oso garrantzitsua da bai, bilatuko dugu libretik jun edo babestotietan. Hau da, claro, libretik jun da, aurreantzako prozesua izango da, pribatu batekin erosketa prozesu normal bat, eta babestutik juten bagea, zemako duguna da, administrazioarekin horrek baldintzatuko du ekonomikoki noski, eta baita epeetan ere. Eta, claro, horrek ere zer ikusi aurriko du, gerora, zeintzuk egongo dian talde duren barruan. Alegia, guk adibidez, guk egin dugun autua da, abarrizak zela. Publikotik jutea, eta gazte ekonomiko batikan bakarrikan, baizik egiten zitzaigolako incidentzia egin behar dela, polizita politika publikoa dutan, eta gara horrek ikusi duguna da, epeak biltzatu duta pila bat. Azten ez dut izan bat, eta erosik bat ezakiltu. Zegote, pinpan, erosten dutu, eta zuera. Ez dugu erabaki hori hartu, baizik eta bestea, eta, dozka bera duen eta txarrak, epeak eta ekonomik. Bera. Eta hori lotuta dira, alderdi ekonomikotik edo landu beharko zana, izango zen, jaztea, momentu hortan dagoen taldearen azterketa ekonomiko bat egiten. Horrek izan nahi du, erabiltzaile bakoitzaren, unitate bakoitzaren, bakoitzatze sarrera dauzkan, ze ondare datan, ze aurrezten kapazidade edo, eukidezaken, gerora egin izateko, horretasun plana. Eta kostuen lehen azterketa bat egin, baina oso prototiko. Adibidez, hemen ikusten duzuen fitxa hau, izango zen da, zona ruralean, 4 eta 6 unitate artean sartzeko lehen azterketa bat. Orduan, oso txikiago, baina ulertzeko izango zen, hemengo taula dutan, horiek izango zian, sartu nahi duenak edo, bazkide potentzialak, eta behaien aurrezki kapazidadea, zenbat ingreso azkaten, eta estudio arkitektonikoaren bidez,
ikusten da, ze banaketa aukera dauden, zen kaje posible dauden, 4, 5 edo 6 unitate sartzeko, ez? Eta gero hori kotejatu dute, horretzen kapazitatea horiekin, numero kuadratu arte, ez? Horrelako, hau nahiko txikia da, eraikin hau, eta, imaginatu dezakezu, 30 unitateko eraikin baten, sortze konplexoagoa izango dara, nahiz eta oso hasierako kalkuluak izan eta oso numero potoloak, komeni da, jakiteko, zein hon daiteken barruan eta zein kanpon. Horren esan deten, bai, gure autua, babes ofizialeko barruan sartzea da, eta puntu hortan, egozeinek ezin du sartu, tope badagoelako goitik, baina tristeki betik ere, bai, orduan horrek ere jendea kanpoan uzten du, eta hori bada gauza bat, datu nahi dugun ere, hori da parnatzea bat, gaur egun dagoen bezala, eta egozeinetako. Konsolidazioan fasean ja, tokatuko zana da pixkat, elkartea izatetik kooperatiba eratzea, orduan, ja tokatuko ezaguna da estatuto batzuk idatzea, ez dira beste dozen kooperatibako estatuto zatik oso ezberdinak, baina, paraleloki ere bai, hori izango da pixkat juridikoki, baina barnera begira, hasi beharko gea, bain arte landu ditugun, elkarbizitzan inguruko izan ditugun eztabaida guzti horiek, pixkat idatziz jartzen eta barna araudi bat idatzen. Azkenen hori izango da gure bernea, gero bizitzea juten lanean, batazko gutxi gaukitzeko aukera nago duguna, momentu honetan, tokatuko zana dago, baina, lagapena sinatu, segon zeugratu, publikotik amalin dagoaz, lagapen bat sinatuko dugu, edo pribatu hain badugu, izan dugu da, erosi, izan orube, o izan ere. Eta ja, ekonomia aldetik, bidera garretasun plan bat egin beharko dugu, jantzea zagoa, eta hasi beharko genuen da, zintezio bideak bilatzen da. Saltatu nire. Claro, erantako proiektuek daukaten gauza ona da diseinu parte hartzailearen. Azkenean, taldea, zein jongo da bizitzea. Hasieratik ezagutzen bada, aukera daukatu denon artean erabakitzeko ere nola bizi nahi duzun, ez dela jongo gara 30 pertsona bloke normal konbentzional batera eta berrun enkajatzen zuen. Baizik eta hemen inbarko zanare bai pixkat da, ikusi bakoitzak nola ikusten duen bere burua bizitzen, ze azalera behar dauzkan, ze behar duen gure kasuan adibidez, bai izango diala etxe bizitza batzuk eta espazio komunak, alegia, dikotomia guztiaren ere ez da totala izan, ez da edoten jo daitekela zentokira, baizik eta bai gure taldean atera azkenean izan da, espazio bat batu xamara eta gero espazio komunak, baina baita ere definitu, ze puntutaino zure beharrak asetzen dituzun zure etxe barrun eta zintzuk eta ze beharrak jartzen dian komunitatean guztian. Sukalde komunarena da tipikoena, denok nahi genuen sukalde txiki bat etxean, baina gero ere bai, igual ez dara, sukalde. Normale baino sukalde txikiko bat, baina gero sukalde bat, 30-rentzako, eta bizet. Horrelako ariketak egin behar dira, irla enkajea arkitektonikoa inalizatzeko, bai? Bale, gero, gontzartean fasea, garbitarra, horre garrantzia handien hartuko duna horrela da, proiektu arkitektonikoa egin gero. Hori aldeatetik jongo da, baina hori da, momentu honetan, ezin gara aztu talde kohesioa lantzeaz, barne laudia zehazten jarraitu beharko da, eta hasi beharko gara lanketa bat, ezkarrekin bizitza goazten nahi berura, momentu honetan, forma juridikoa dagokionez, eta sinatzen dugun proiektua erabilera lagapena, hau da, kooperatiba eta bazkideen arteko akordioa. Eta ekonomiari begira, maileguan hasiera momentu honetan izango da, horrekin ezerako, baina se supone lortu dugula berez finanziazio guztiak.
Eta azkeneko, hori, elkarbizitza, arenek erazan duen bezala, irauntako kooperatibatan, elkarrekin bizitza juteko momentu berez ez da horrek ezkean batzen. Hau da, jarraitu behar da, elkarbizitza kudeatzen, esan du, barne araudi bat eukiko dugu, baina nire araudi hori kudeatzen dara, sare pentsatu behar da, zeratako dinamikak eukiko ditugu, elkarbizitza hori, benetan, elkarbizitza izateko, eta baita ere, beste proiektuak babesteko momentua ere iristen, lotu dugure ikusi zendatea da, baina baten hau zabaltzen, zela eluketzen zuen direkin. Eta hori, bakiena eta trabajako datu beharko dira, eta taldea mantenduko esitetik zakimentzarte berdin, hori bat ematen mundua, bakide sortante dutela sartuko da. Eta ekonomikoari dagokionez, noski, guk fasentarako ja, hasierako aportazio fotonogia jarritan dukagu, baina hilabeteroko erabileraku lanbiek horrentzen jungo dira, horrekin, supuestamente, mailegu guztuten hasiko da. Eta pixkatu dira prozesua. Guain, prozesu abstraktontatik edo, guk jaiez, guri abereska bezala, esan dut nahi pan, horaz aldu dena bezala, azkenean, gure erabaki hori, publikotik anjutean erabaki horrek, donosti gainean, pila bat zaildu dugu, leku konkretu bat, aurkitzean asuntoa. Horregatikan, lehena saltzen da, arkitektura, ekonomia, juridiko eta elkarbizitza, hor proposatzen zituzten ikuspegiak, hasieratik handandu behar dianak, bat behare, aztean utzi gabe, zerretora bestela, zerretuak emon ditu, eta gu konturatu gana begiteza, behar beharrezkoa da hemen, lanketa bat itea, eta horretik guk lantaldeekin funtzionatzen dugu, guk ez dugu kanpoko laguntzaile externo lantaldeekin baizik eta guk egun sortea izan da, pixkat taldekideen ezagutzekin, kasualidadez, badola jendea arkitektura mundukoa, ekonomia nire aditua gauzka, juridikoa ere bai, eta elkarbizitzarako fasilitazioa edo egiten dena jende asko ere bai, claro, guk sortea dugu, baina garritu zen hori pasatu da nikan sortzen dian talde guztietan, hori kontutan hartzeko zehotze da, eta batera guk ere, momentu baterik anuntzera, gauza serio jartzen dian momentu nere, hori nola egiten duzu, prekarizatzen duzu, edo da militantea kontu bat, eta barrutik kudeatu behar duzu, horako kontuak orduan, behintzat hori ikusi behar da, hortarako batzuk, baliabide batzuk, ikibarko ganituzkera. Eta hortaz aparte, guk sortu dugun beste talde bat niko oso garrantzitsua dena, dara pixat diplomazia eta komunikazioa dena. Guk indarritu diguna, darako, jungartza jendea ikapamatea. Jendeak dut zautzen, gizarte mailan edo ez da ezaguna, egitako duriako esplikatzen ez dute ulertzen, ministera bat behar izan bat, baina komuna baten bizi, Inerban gauza basikonak azaltzea, oso berde dago, eta bat egizaguna, bai jendeatzako eta erore bai konturatu geha administrazioak iniziatia fungenean, teknikariak normalean ere ez dutela gehiagik kontrolatzen, eta, claro, horrek eragiten duna da bai, politikarekin iniziatia justen zenean, dutela revisoa bere lekuzten, da, jendeak ezagutzen ez du gauza bat, baina ez dara fiatzen, hori esantzea, zaila ikusten dute, eta zentuotan, borondate politikoa guk bentsatzen gutxi ikusi dugu, eta hori ikusten dugula, horretako izan dela, horren energia pila bat sartu behar izan dugu, eta hortan, laguntza gondik ere. Eta hori, prozesu eragukionez,
gaur egun, esaten izan, berez, baitu gara leku bila, udalarekin hitz egiten, aldundiarekin hitz egiten, fokorarekin hitz egiten, eta oraintxe, gauden puntuan, sartu gara elkarrekin bizi prozesuan, alde batetik dago aberaska, eta bestetik dago elkarbidean, dela Donostiko senior kooperatiba bat. Proiektu hau berez ariketa teoriko bat da, ikusteko jazte aukera ongozian Donostin, dotazionala edo prozeso ofiziala, botikan edo oso bate, baina, horrelako azkenean, publiko baten, horako proiektu intergenerazional bat sartzeko, nola markotan, zientzako zantzutizia, baina orokorrean ariketa teoriko bezala. Hala ere guk, proiektuan sartu ginenean, planteatzen nazan, gure helburua izango zela, benetan udalak lehiaketa bat ateratzen zela, pliego batzuk azkenean. Prozesu honen bukaera izatea pliego batzuk horrelako lehiaketa baterako. Eta, ematen du nahiko informazioa. Eta, hau aipatu dut, azkenen oztopoak izango ziala bai administrazio aldetikan, gizartea ere bai, eta ez dagozen aldetikan. Paraleloki, Donostin bai egon dela, kooperatiba, etxebizitza kooperatiba begiratutako lehiaketa bat, baina, balintzatatik ja, ikusten zen zeinentako ze negurriko kooperatibak presentatzen zizken, azkenean dira bat grupo arrasate, ustedes, ezan oso reala, benetan, herri eragile batetik sortutako kooperatiba bat presentatzea horra eta irabaztea horra. Ezkian eta izan bat etxebizitza tamainatzea, ezan oso faktiblea, benetan ja, konstrukzioara, autopromozioa bidea ez egon, baina hala ere noski bere izan duzuten, bida, Finlandian bezala. Donostin badago, baina ez da guk nahi dago. Beste lineak eta hemen plegoak ateratzen dianean, ikusiko dago benetan guk ikusten dugun ereduan ingurun interesetan dago nahi. Eta horretik, guri aberaska bezala, gure erronkak edo pixkatu entxeria, gure aurkitzea lehenko ganuzki, baina mazen soziala handitzea, eredua ezagutzea ematea, administrazioarekin lanketaitea, ezagutu, teknikoki gaitu, borondatea egon eta legez laguntzekoa, eta hau ikusten dugu, sartu behar dela etxebizitza politika publikotan. Gero ere bai, hau politika bezala da, baina, konturatzen dira ere bai, printzipioz, gure talean gehienak behintzat, babes ofizialeko baremotan sartzen diren honetan, privilegio batzuk badauzkatela. Orduan, bai ikusten dugula, agian gure lehenengo zera honetan, babes ofizialeko baremotan sartzen bada, jendea kanpoan uzten ari dela automatikoki, baina bai ikusten dugula ere bai, aprobetxatu dut gara dutela ere bai intzidentzia egiteko eta eredu horretan zabaltzeko beste intereso mota batzu dauzkan jendeari ere aukera emateko horrelako kooperatiba sortzekoa administrazioa laguntzan. Baita ikusten duguna da, lehenengo adibide batean zabiltzen denean Euskal Herrian igual jendeak ere txipa aldatuko dula, zerritik gaudela aurretan amorra, eta gara Bartzelonan egon da, ala ere pentsatzen dut utopikoa dela, eta hoxe, pentsatzen duguna da, aldaketa metodo fuerta izango dela, beste gabe jendea konturatzen gure egiteko egingarria gara. Eta azkenik hori, azkenik aipatu duen bezala, saretuta gaude kooperatiba ezberdinak, dago fase ezberdinetan, bai puntu ezberdinekin, baina azkenen hor bultzatzeko indar hori ere badago, baina hortaz aparte, egon beharko zen gure ustez ere, Larinamo estiloko COC fundazio bat bide gortan, ez proiektu bat pilotua, baizik eta bere
momentan gara proiektu hauek bitarteana, hemen Euskal Herrian. Eta hoxe gola. Igual, ez dakit galdera nondik, edo zerako esperientzia eta gero zei gerretik batzen dezen porta, ez? Igual, publikatu ez. Anak eta Arianek ez baino gehiago gautan epatu dute politika publikoetan, etxebizitza politikoa publika perspektiba batetik egitea, ez? Eta eginak izan zerainen egitutena. Zerainoa egin duten hau kontatzena gonbidatu ditugu, Amaia Zunkera, zeren gauzatea, Arantxa Zunkera Arinagartu negozia, eta Mikel Etxeberria, zerengo herritarra, eta berean zerainen egitea etxearretako etxekidea. Hiruen artean ego dugu aurkezpen lagun hau, eta nolabait antolatu dugu bost partetan edo, eta lehenengo aurkeztuko dugu pixka bat proiektuaren beharra nondik sortzen den, ondoren proiektua bera zertan datzan, esplikatuko dugu, gero nola lotzen den ekonomia soziala eta bioeraikuntzaren gaiarekin, nola egin duen autua proiektuak ezagorri dituzteko, laugarren bezala ingo prozesuak finantzaketa eta eraikuntza prozesua nola izan den, behan, eta bosgarren partean edo ezagutuko dugu bertan biziren gazte baten ikuspegi. Orduan, proiektuaren beharra zergatik sortu zen proiektua kontatzeko, agian oso labur, baina izan behar da zerain oso hori txikia dela, momentuetan berronde biztanlerea. Eta guk, esaten dugu, herri txiki bizi bat behar. Hainbat dinamikoa egin dira zen 30 urte baino gehiago herria bizirik mantentzeko, momentu batean egintzean etxeak askoan, jendea auzoetak askora etortzeko, eskola izan, aurreskola izan behar duago, ondarea balioan jarri da eta horren inguruan hainbat proiektu bideratu dira, eta baita ere kultur bizitza aktibo bat garatzen dugu atean, ez? Elementu guzti horiekin oso udal txikiak geha, baina, igual ambizioekin ere bai, nahiz eta txikiak izan, eta horre egiten dugu bai udal ordezkariak, eta herritarrekin batera lan egiten dugu, bakizute borondatezko lana dela herri txikietan lan hori, eta udal bezala ere oso gaitasun ekonomiko txikia dut, ez? Gure aurrekontua pixkatida bat egiteko urtekoa, ohiko aurrekontua izaten da, 10.000 eurokoa gutxi gora. Horrek izan nahi du, horrelako proiektu bat martxan jartzeko, ez? Esplikatuko dut, saiatuko gara esplikatzen baita ez zer bultzatu zigun, ez? Gure proiektua 5.000 eurokoa da, zer bultzatu zigun momentu batean gure aurrekontua gainditzen zuen, ez? Zerbateko aurrekontua gainditzen zuen proiektu handi batean sartzen, ez? Eta dudarik gabe izan zen, konturatu ginela, 2000-tik 2000 urtetik 15 urtetan, nolabait 2000 hasieranetik, 23 gaztek utzi zutela herria, eta egin zutela inguruko herrietara bizitzera. Zerrama, Segura, Lazkao, Atan, Beasain, horrako, nahiko bertu, ez? Etxetik irtetzen ziren momentu horretan, zerainen ez zuten aurkitzen bizitzeko aukerari, eta orduan, inguruko herrietara jotzen ziren. Gehienetan alokairuan edo etxeak erostea. Horri lotuta dago baita ere, konturatu ginen baita ere, azken urte horietan, 15 urte horietan, etxe bizitzak egin direla, zerainen. Ze etxe bizitza mota egin da, unifamiliarrak edo etxe bakarrak, ez? Eta nolabait,
etxe horiek egiteko, behar da diru dixente, ez? Edozein egiteko egin eta gutxeago gazteek etxerik ateratzen dira momentu horretan, proiektu egin izaten dialako 300.000-400.000ko proiektuak, ez? Orduan, hori ere egon da, ez? Eta orduan ikusten gendun, egoera honen aurrean, ez? Udaletik zerbait egin behar den nuela, azkenean lotuta dagoelako oso lotuta, leheno aipatu duten gure herri bizi hori eta guzteak aldiekin nahi duten, nola izango da bizia, nola mantenuko da bizi hori. Orduan, horrekin lotuta esan gendun, zerbait egin behar dugu, ez? Eta egin gendun inkesta bat herriko gaztei, eta gero zabaldu gendun baita Goierriko bizaren bidez eskualde mailan Goierri, eta galdetu den inkesta bat, hori, etxerik ateratzeko, emantzikatzeko, urratxo emateko, zer ikusten zuten beharrezkoa edo bian soziala. Eta gero beste elementu bat, bioeraikuntzaren aire aipatzen dugu guretzat importantea dalako, alde batetik, galdetzen digute zergatik egin dugu bioeraikuntza, kasu honetan, eta alde batetik, guk askota ekologikoa landu dugu, urte asko, eta, zerren da gauza bat, urtean behin egiten dana, hasieran zan atzokak, gero ja amagostaldia antolatzen dugu Goierriko bainarekin. Orduan, guk uste dugu horrek ere hainbeste urtetan sirimiri bat ez dela izan dela, eta izan dela bere oso aurten, eta horako proiektuak planteatu duenean, esan dugu, aldeatik ere koherentea izan behar du, egin ditugun lanketa guztiekin. Bai genuen kezka hasieran, agian, oso mugatua dela ekonomikoki, agian, garestiagoa izan zitekeela bioeraikuntza izateagatik, ez? Beti ikusten dugulako uste hori. Eta egia esan ere, horretan esan behar dugu praktikan, konturatu gehala, ohiko eraikuntza baino merkeagoa izan daitekeela, horrelako proiektu bat. Eta gu behintzat oso pozik gaude emaitzarekin, erabili ditugu oso material onak, eta bertakoa. Bertan lan egiten enpresak ere denak ingurukoak izan dira. Gero, bizitzeko etxea bera espazioa, sortuan espazioa oso atsegin delako, eta osasungarria. Eta gero, kontsumo txikikoak dira, eta izango dira, horretik gero gailua ez dugu probatu, baina izan digute, izango da kontsumo txikikoa, bai argia, gero gailua jasotzia, mantenimendua ere bai. Eta aztarna, urtuko duen aztarna, eta gure batean eratuko badendu kentzea ere, asko zerretxagoa izango da, beste unigautzko etxe batekoa. Eta Katalonetan ere sartu nahi dut bat euskararen arnazgunea da zerain, eta kasu honetan ere beste gauzatxo bat ere zainduten duen, uema barruan daude duan bezala, eta proiektua lantzen hasi ginenean, batzordean planteatu zen, zortzi etxebizitza zerainen egitea, agian eukizetzakela nolabaiteko ondorioa euskararen erabileran. Eta uema justu momentu horretan ari zan lantzen neurketa sistema bat, gauza hauek aztertzeko horietan, eta, uemakoak beharan ez horreza izan zen, beraiekin harremanetan jarri ginen, eta ele izeneko tresnarekin neurketa egin duen, fase hartan, zieran diseinatzen ari ginean. Eta, atea zan emaitza izan zen, gure kasuan, ez dula eragin negatiborik izango, eta aurrera egin genezakera proiektuarekin. Planteatu genituen kopuruekin, eta zer bestela, daiteke berari gomendatzea, ezkundezkoen hainbestein, gutxiago, dena delakoa. Eta momentu honetan, baina orain badatu iruzaten dutzean, galtzazki gazte euskaldun dira, eta bat ikasten hori dena. Nolabait, egitzara azterketa hori orain kasu duan, eta nila bukatzeko peskate kontatuko dizuet finanzazioa igual batzuk aldetuko zegoena. Guia, zure, por ejemplo, en tu experiencia zarete horrekin proiektuekin eta finanzazioekin guri ja egin gendun eta lortu gendun, no? Ordu lehenen komentau dugu, gu garatik ez dugu jarri eta zentimo bat. Ezin dugulako. Eta zala da. Eta gu golatu ginen, eskatzen. Eta, lehenengo esko jaularitzan, guku ginen lehenengo bizita, eta
hasieratik, gurekin behintzat, proiektu ondo hartu zuten, oso ondo. Momentu hortan Euskal Herriko saia bere apustua zen eta errentakoa izatea, eta gure proiektu horrekin bat egin zen. Eta, hasieratik errezatzen lortzea diru laguntza hori. 8 etxebizitza dauzkagu eta etxebizitza bakoitzatik proiekturako. Gero baita ere proiektua, estudio teknikoa eta bat, beste diru laguntza ziguten, 20.000 eurokoa. Gero IOB-en, ikusiko zuen mugala gaztine, bidetxo hori dikola ez horren, gau egin da material berez innovador batekin, eta hori egiteagatik eta probetzagatik IOB baitaren lortu duen beste 25.000 euro. Eta gero, baita ere egiteagatik rampa bat eta salbatzea tramo bat eskaliak ziren eta baina ziguten beste grabetasun beste 11.000 euro. Horrekin junginen puzlea egiten, eta beste guztia izango da prestamo hipotekario bat. Eta prestamo hori, benefiziarekin oso ondo funtzionatu dugu, eta horretu dugu egiten gure beharrak. Eta gure prestamo dau pizkat ad hoc. Zenbat jasotzen deun hilero errentatik, hori horretzen dugu prestamo. Orduan, eszenatoki desberdinak egin genitxun, komentau dezuen bezala, gureak etxebizitza libre die, baina alokairu babeskurekin. Hori ezan nahi du, etortzen dien jendea, gazte, kasu honetan, izan berda, azken ezkalineko, inorrez apuntatu hori 70 gora, eta, klaro, muga zan, 3.000 eurotik 25.000 euro hori izan hortzila. Gune, estenatoki desberdinak egin duen, zenbatu lortu duzaren, kontuak ateratzen ziren. Proiektua 500.000 euro esan do arantzak, azken 500.000 zeduztira, igo da pizkat, baina, nahiko posik gabez, ala ere, ailegatzen geha, eta, hori ikusten duzu emaitzan. Aguztune sartu ziren gaztek, zazpi gaztek, izteba sartu zen ibeian, eta esatzen dut bezala, hiru gaztek zeren molie, bat ja aldundazion eta bueltatu da, eta beste bost, hori ziko bat, beste badokagu, bezen bost handoak, fiskat, zendudu, rekuperatu ditugu. Eta, gehiago esan, Mikel? Ni hori arrantzen dutela, lehenengo oso inkesta bat, zela honekin dituko orduan hori bataren mitik horrela bitartzen, hori egiten ikasi gana ikun, buelta, kontuta, hori inbertua dira, eta esan eta da eparizan du, zenan impacto bidoraren zutanen azkimaten antzuzan dena, ikuren dugan politikotan, eskaltuntan, nahi da zindotan. Berronero artitik, zentzen dugu gehiena zintzen. Hain zintzen, nahi dutetan nahi kotetik lako txekita. Untatik egin gazatzen azera da, horren dutik, ziren, orduan bat egora, nahi zintzen tarteko zer ez da. Orduan, soluzio oso honak, igual, Mira, pues yo creo que ya me están en proceso de la mitad de la cosa, así que diferentes izan da, material hori bezala izan da, orduan lehenengo biziten izan zen zain da pieza izentetan indak, orduan izan pieza guztik lehenengo guzti baten, eta gero zentan hilabete pila bat zinkarrik egin da eta gero de repente
lehenengo biztailotik egin, eta biztailotik egin, hori ikusten bezala otra engañan, eta bueno, así ikusten zen deiatu, ikusten zien leio arte, baina, bueno, zangoenik, bai izan. Bai, ordu arte ja, denekin, gutxi gora bera zen egon mozan, eta antolatu nien diskusio bat, tailerra ikusteko, nola egiten ziren, eta nik uste teatzak momentu hortan ja zerrenda beteta zeon, eta bien, ogotiak. Bueno, horretu da esan, justu lehenengo ezanean puntotekoa, lehenengo zan apunto ginen, eta bai, hori da. Orduan ezin plaza bete, orduan apunto ginen txiko, uste guruk egin behar izan. Bai, hori da. Gero apuntatu batzen ere. Hori da itxe zerrenda badago, eta badautan ja apuntatu. Utzi genuen etxe bat, jake bakarrik zazpi, zazpi aurkeztutien, erabaki genuen etxe bat utzi apiri arte, abera bine kontzera animatzen zen. Matu eta etxen zerrendatik, edo hartu genuen. Yo de la entrevista ya se tienen. Bueno, ya si la parte en pareja, grupo pareja, que es una cultura, ya lo no hay para tirar eso. Por tirar en planta de pareja, ya se cuña, ya todo el cuero, ya todo tienen ahora, no lo último campara de ya. Hori abete baten, hasi zan, abendu namaikan, eta argazki hori lehiatu dauten usteetara Euskarria osteko zurieko, incluso oso eskarret, aste edo. Gero gehiagotik ja, egiten dukinak, barruko lana, jarri, leio, repolla, computadores, video izan dara maia, gero, bueno, etxebizitzat, bi motako etxebizitza daude, bi delako, eta zutu dela bat, eta horrein zen duna da, gure, bai, hor dago aplikazio bat dago etxebide kalkulatzen dituz, guk ezin dugu hori kalkulatu. Jartzen da zenbate irabazten du, gazte bakoitzat, eta zenbat azalera doke bere etxean, eta horrekin, esaten dituzten bat abendu gara bat. Urtero revisatzen da, ingresoak, eta urtero bodea, hori pare bat itse diferente, podemos ikusten, eta direlako, kultura askatzen da, sukalde izanako, divertinera, gero akti bat entera dela, bat abeko zuleiru bat, eta hori, hori zinbaiak, bai duiak, zinbaiak ikatzen entzienen, bai hauten gaiatuko aktibat, hori eta gaiak zineko erazitu dena. Berda, errapatu zaigu, COVID-a, hori gana, pues, ekainako egon behar zango pautaz, hori, gero igual ez dago esplikatu, Mikelek esan da, biotako etxeizitza, eta danak bakate jarrera, lehenengo ikusten dut bati batek, eta ez atera bakatena, goiko pisua joteko. Horrekin, lehen arabera, pisuko etxe baten, igo gailua jarri behar. Eta hori zuzen zamaitare diru asko. Obran eta gero maten dute. Ordu, hori baita arkitekto hortan bidea oso sorkaretak, eta propositu ziduten hori etxeko sarrera egiten bat imatzien danak lehenengo pesutik ezan behar ez da. Etxe bat egin dago bere sarrera. Danak jarekin. Hori, eskatu lehizan zuzua guztuntan zetu ginen. Lehen ditutak egin denak, bestea, eta gaina adine, guretan gora ikasi urteekin, eta nazionak guretan gora zen, baita kartelean entzuko gogea. Orduan, nahiko talde politik sortu bazen ditutan, ja, guretan ega notuta guzti. Eta hori, guretan sortu garen, hasian sortu eta arte arteko kartizita edo sortzea, izan dut bat, ezken dut zantan,
bai kontratu txina dugu, bai partatuko dela gazten artean inguruan proiektu baten edo gure arteko elkarrizketa izateko bakarrik berdin modu normal izango duten. Orduan, kontratu pasatuta dago, eta proiektu baten partatuko gobieratu pixka dugu bai. Igual, harían Ana, zuek ere igo, eta las viviendas de las que habláis de régimen cooperativo de Ruski, ¿qué sería? ¿El régimen de alquiler o qué régimen tendría? ¿Qué tendría que pagar yo si quisiera entrar en esa cooperativa? Yo quiero entrar, ¿cuál se quiere entrar? ¿Cuál se quiere entrar? ¿Cómo? ¿Qué tendríamos que hacer? Azkenen modelo honen bereizgarria da, ez dela erosketa alokairua ere. Jabetza kooperatibarena da. Eta zu, erabiltzaile bezala, ordaintzen duzu, ez da alokairua. Da, erabilera kuota. Hori da, hilabetera ordaintzen duzu. Kantitatea, noski, asko aldatuko da, segun, babestuan lortu duzun, segun zenbat kostatu da, obra egitea, eta horren faktorea egiten daitezkedan urubea dan, o etxe bizitza, eraikin bat birgaitu duzun, edo publikotiko pribatutik, hor kostu guzti hori banatu beharko duzu. Baina, hori baino lehen, alegia, kuota hori hilabeteko da baino, hori baino lehenago, zu sartzen zen momentuan bai dagoela hasierako aportazio. Eta hori da, agianek erakutziun grafikoko presito goizan. Alegia, bada, kostu totalaren zati nahiko handi bat. Hori da, eso es. Eta, hortaz aparte, hilabeteroko ekarpena. Pasatzen da, zuk erabakitzen baduzu kooperatiba uztea, adibidez, jasoko zenuke bueltan hasierako aportazio potolo hori, baina, nola hilabeteroko kuota hori erabiltzearen batik dan hori bai kooperatiban jartzen dela. Zure parte sartzen den pertsonak jarriko du bere aportazioa eta bere hasiko da hilabeteroko kuotatzen. Baina, horrekin lotuta bai, badago aukera, erabakitzen du kooperatiba ateratzea eta danu ezberdin hileko kuota hori edo, erabilera kuota hori, danu ezberdin horrekin dudiarrian, bat duzuen, enpresun araberako izuzioa, bai, gure da, honako erabakizek hartu dute. Edo, jardunzenak egitea jende bati, edo etxe bizitza bi unidade bizitza salgarrien jendea hartzeko eta edo ez, edo kuxetan hartzeko, baiko gauzak, bai, proiektuan bertan, lan du konsensu hau eta analizan dira. Kapital aportazio egiterakoan, zeratu hori, batzutan aukera eskarikatu da, eta daiteke, hor, iriko kiedo ez dakitatzen. Horri aurre egiteko aukera dago, maileko eskatzerakoan, proiektu ezberdinak garatu behar arazoa goten da, maileko bat hartzeko aukera, ez dira maileko pertsona bat hartu bat bezala, eta horren baldintzak erabakitzen mailekoaren baldintzak. Horrelako kasu baten etxebizitza kooperatiba bat erantzeko edo, badakizute aukerarik dagoen eta kooperatiba
dugu aportazio hori kooperatibakero bai gotatzen diola bada. Hor, hori horren inguruan informaziorik edo behiratu dezute, esan nahi dut, claro, hor, nire aipatu dezute labordatu modu ez, udaleka banatutan finanziazio eta kooperatibak maile importante bat eskatuko du, hori ikusten da, gero beste izalera batzu dut, baina azteko, bai edo bai, bakoitzak, hor pentsatzen dut modak ezberdinak izan daitezke, kapital hori bai, edo ez, baina ikatu ditu, bada, hor behiratu duzute nola hori egin, eta joten bakoitza hori. Legia bai esan du kapital ekarpena garen bat egin izan dela. Gero barruan, ez? Bazkideen artean zein duen kapital hori lortzeko bakoitzak, baina gero hori bera kooperatiba fondo propioa. Bai, eta da importantzia mailegua eskuratzerakoan daukazun, ez? Ahalmena kalkulatzerakoan, biderakosun plana itxerakoan, eta da, ez? Importantzia da, aldo duta fondo propio egiten entzutia. Kontua da, jaurlaritzak ondala izango zen otsaian zia derola, ez? Alokairu laguntzetan, sartu dela, horako etxe bizitzetan, ez? Eredu honen gaineko etxe bizitzetan, eskutarpena itxeko, sartu hau nominalkia, pertsona fizikoei laguntza bat emona dutela, 30.000 euroraino, ez? Horako gozozu. Eta hor bai, egon zen emendakinak sartzeko tarte bat, eta dutela, ez, zaretik eta horren minuan emendakina izan zen, ze, claro, hori diru publikoak horri dituko zeban, irabazi esmori gabeko kooperatibatuen sartzeko, pertsonak individualki. Eta lehen esan dugu, kooperatiben lehiak lagatzen dutxula, ez, ustetzen basa kooperatibatik, eta ezkute bekartzena eduaten. Duk esan duguan, kapital ekartzen hori, maile guzti laguntzatik lortu bada, kooperatiban gelditzea, eta ez eduatia, individualen ez dela, ez, definatzeko ez erabaki elkarrizkatu direktibo bat, eta gero erabaki individualak manipulatuta, eta gainera lan hipotetik ez, jaurlaritzak hori dutik, dator lan hipotetik hori, hori horako emendakinak sartu zian. Baina, bueno, kapital ekarpen zenbatekoa izan dela, beti doia proiektu arkitektonikoan arabera, hau da, ze inbertsio duen, horren araberakoa da. Zenbat eta inbertsio xundiagoa honek duan, kapital ekarpen txikisagoa. Hasierako kapital horretarako jaurlaritzako 30.000 euroa tope, bueno, baldintza batzuk eta da, ez dakit, ondatu behar dira horrek, izan, proiektua zeuken gauza bat, eta bai ezin zuzuen, duk, bueno, begira ontatik, nahi bat minusen elkarpenakin, ero, ez, emendakinak sartu eta ontzatu minusen hori, eta beste bat eba izitu duen kohausinan ikuduan, ez? Osa, erabiltzen da kohausinan ikuduan eta, claro, gero eta mazgarriza da, ez? Nahazten da, gure guztez, eta ereduan, igual hasieran beste dugu esan, ez? Baina, etxe bizitza kooperatiboak, eitzakako izelaikoen, eitzakako horretako eredua etxe bizitza komunitarizoak dianak, erola, ez? Norma, claro, eredu honek hainbeste especifikazio eta elementu izan da, oso zaila da ezagutzera emotia, zelago, nahazmen hautizela, ez? Elkarrizitza komunitarizoa dagona, ez da, zeztoka esan etxe bizitza kooperatibo bat izan, ero ez da osetan jabita kolektiboan oinarritu, ez? Zentzu horretan, bueno, dana hau ondo, ondo dagoela, etxe bizitza etxendan, erosin gauza, ez? Accesibilidade horretan, ez? Facilifikazio eta etxe bide eta aurreko ditzen den politiketan, ez? Baina, gero hori asimarretuta bezala, ikasuan, erakutsi dituzten adibidetan, eta gogorrako kasua, eta zeraingo kasuan, egiten dena da, eraikin berri bat sortu, ez alegia, eraikin oso bat sortzen da, eta gero bizibilitate diferentzia. Egia da, gure herritan dugu problematikakako bat badela, etxe gutxi asko ditugula, eta etxerik gabe. Nola, zertakit hausnartu ez den horren inguruan, modu kooperatibo batean, etxe bizitza utxorgei erantzuteko proiektu bat, ideiaren bat, eta izan baino ez, eraikin bat
loti sortzen dugu, nola birgaitu ditzakegu kooperatikoa botatzen ba. Gertatzen dena da, etxebizitza horiek ikusi daudenak, jabe berratea komplikatzen da. Zeren gertatzen hori, zagazeren eta badaude momentuetan, sei, zazpi, etxe, guzti. Eta batzuk aldeetan eta errentatzen eta bat. Guzti, gure izatetak hau dugu. Eta legea ez duzten. Asko pribatuak eta asko bankitzenak. Herrian eta herrikoetan. Eta etxebizitza kooperatibuen ereduan, hori erantzuna biak duten bakarrekia katalanak eta Barcelonan eta Laborrak izantzikoak. Laborran gauzak turismoa mazauzan eta gaiztentzan Laborran iren zeban ez, las promozio hori zeban eta horian egiratzuan berantzutez, eta egon dugu 2012-tik, jarriko zentzuten 2018ko abenduanero, hor profesorak egatezen bitartean ja Ladinamo martxan zeuken eta Ladinamo da fundazio bat, eta zeuzkan diru batzuk, Ladinamo erosi zeban, Labor bat zegoen, kale berdinean erosi zeban etxe bat, txokotu oso bat ondo zegoena, ikusutela la diversa, zaukan kezka hori du bai, ez? Hemen, hori ez, errenta minimo derrigor, eta jende gala du kanpoen, zentu horretan, eta zeden proiektu, jende izan dako ero, eta dekizuten, konkursora botazen etxe lotu osua, eta paradoxikoki jende hori jarri zen, Lamorreko memenan bizitzen, lari basan. Eta gero beste esan duzuna, sakadan ikutako itxiekin ez, hori bai eta alzen ez, proiektu bat, lankidan baia ero, Ladinamo planuntzen darena ez, eta hori bai da etxe bloke ezberdinak, etxe bizita ezberdinak, eta akarrian eratzeko asmoa dut ez. Tienen askotan udaleketa daztaten eraikinak, agotibera eraikinak normalen izaten degotazen, horre etxe bizitza ganamendu dut batzutan, gero, kasu batzutan bai daztaren apixu zuentoak, hor, saiakerak edo, beste eskala baten sorteko espazio mankomunak, eta eta eraikin dut pasatzen, baizik eta automaila edo hori bai, indiko nintzen guralakin erekina aletik ez dugu beste argumentu erekin ditan. Nik erantziko nuke etxebizitza politika publiko bat egiteko, edo plantatu dugun arazo hori egiten bideak aurkitzeko mota askotako proiektuak izan direla. Azkenean, egin behar dela, momentu batean, erregarri eraikin zar bat, eta konpondu, eta dena, beste momentu batean berriak egin, beste batean lagapenekoak, alokairukoak. Ibarko genituzkela, alternatiba desberdina bilatu, ze modu batekin ez diogu erantzunik emango behar guztiei, eta behar desberdinei, behar asko eta desberdina ditugu. Orduan, egia da publikotik gauzak egiteko garaian, asko zailago egiten zaigu jabea pribatua da. Orduan, gu leheno amaia izan dut bezala, hiru lur eremu ditugu gure plan, hirigintzako planean udalaren jabetzako herrienak, eta hori nolabait ez dugu guk egin, gu udalea hitz ginenerako indazun plan hori, eta oso ondo, gaino ukan nondik hasi, ez dugu dirurik jarri, baina lurra jarri dugu, eta lurra dirua da, jarri dugu gutera kontazioa, baina hasi geha errezenetik. Zala, lur eremu errexena eta txikia ikusi duzute eta atea diogu hori proiektua eta egin ahal izan dugu 3 urte territan, baina 2 agintaldi batetik bestea pasatuta holako gauza da. Ze proiektu hauek ere oso luzea dira, esan du Maria, Anak ere esan du oso luzea dira. Orduan, politika publiko bat egiteko agintaldiak gainditzen dituenean, beste arrisku ez dira. Orduan, egin behar dira baita gauzak egingarriak eta lotu esan magazita bukatu eta ez hartu olako arrisku handitan ere, egin zak arrisku handitan ere. Nire batera, ez dut a ver, guk
hiru eremu ditugu, eta egia da, bigarren eta hirugarren eremutan egin behar denutela lehenengo plan partziala deitzen dana, eta horrek luzeago jotzen du, eta badakigu horrek badukala luzeago jotzen da. Baina, bai, inauguratu genuen genitunean etxeak, produzioen energiarekoak eta etxebizitzailekoak eta egun jerezketan, logapeneko horretaraz, zuzunarezun hori uste datorren onartzeko asmo dutela, hantaketa hori santzi duten orduan, datorren urtetik, beste aukera batzuk egongo direla lagapenean ere gauzak egiteko, eta jarretuko dut egiten. Bai, asmoa dugu, aurrera egiten dugun egian ere, beste zerbait ere egitea. Ainerreza kontatzen dutu, hori con todo este maravilla, con todo este Hortik iruditzen zat, nion amaikatik diona da, ostea, zutazion, nimendu hortik ikusten hon gauza banan egiten dela, amarnaka iruditzen, amarnaka eta herri bakoitzen txekon doa izutzen hemendik, eta besteak, iruditzen zat, amarnaka iruditzen lan azpika. Bai, nik beti izaten dut, guk hau egin badugu, edozein herri txikik egin dezake Gipuzkoan, gu baino diru gutxiago daukanik egongo da. Izan nahi dut, ez dakago enpresarik, ez dakago sarrera eritzirik, eta daukaguna da, denak ondo kualifikatatzen duguna, eta zuleago ez, orduan, benetan, zerbait egin nahi badezu, guk nik uste demostratu dutela inoiz egin. Lan asko egin da, eta, horren ala gutxi, idazkari berri bat daukagu, eta bere momentuan dela 2 urte lagundu zigun prozesu honetan zailtasun bat eduki genuenean, eta lenguan esan zigun ikusi etxean. Nik benetan pentsatzen duen ez dituztela egingo, zigun. Eta txan ginen, eskerrak etzen digun izan dut. Hori izan batzen digu, dela 2 urte o 3, igual horrek frenatuko zigun, ez? Eta esan digu orain inda daudela, ez? Bale, eskerrak. Benetan ez da erresa, baina egingarria da. Orduan, animatzea beste udalak egitera gau. Bakoitzak galdutzen. Zoriontzekoa da, eta pausoa, eta jaretan nortea, pauso guztiak, eta dira, benetan, balio batean. Eta zoriontzen zaituzte, maia eskerrik asko. Benetan. Hori horretarek izan dugu, baina oso baretan. Beste berriak ere adera. Azteneko galdera bat duteko tartearen dituzaigu norbait animatzen baldin bada. Bueno, yo quería, primero agradecerlo, que ya he hecho el esfuerzo de quitarnos los dos proyectos de la mascarilla y la pesca, porque me imagino que ha tenido su esfuerzo más de haber visto el aire, lo que más me ha gustado, una de las cosas que yo creo que rodea todos los asuntos, todos sus proyectos, no tienen en cuenta, primero, la propiedad y segundo, la vivienda como negocio. Porque quiero decir que el problema que tenemos con la vivienda es que no está planteado como un derecho, sino como un negocio que precisamente, como uno tiene la vivienda, pues puede hacer con ella lo que le dé la gana. Un fondo buitre o el banco o quien sea el propietario. Entonces, es lo que hay que poner en valor primero. En el caso de Ferain, por el asunto público, que habéis visto una necesidad, que la veis vosotros como la vemos en todos los sitios, pero en todos en vuestro municipio, desde el ámbito público, ver la necesidad y solucionarla, y por el otro lado, desde el ámbito privado, desde que tenemos este problema, vamos a ver si somos capaces de juntarnos y solucionarlo. Entonces yo creo que hay que ponerlo en valor. Evidentemente, como has contado ahora, hay que ser muy imaginativos y también tener cuajo suficiente como para llevar adelante los proyectos. Pero también desde lo público está claro que hacen abandono, lo hacen decader cuando saben que este es un problema básico, que es un derecho que tenemos que tener todos, el derecho a la vivienda, y sin embargo ven que hay cantidad de pisos vacíos, propiedades de bancos, de fondos libres y tal, y no hacen absolutamente nada o casi nada, pues el problema. Eta esan gure kasuan, Gipuzkoako foru aldunditik momentu batean sartu duten, zertarako sartu zate horrelako proiektu honetan. Hori txiki bat zeate, hondakinak, hilerria, festak, kultura, nahiko dezute,
hori egin eta ekitio, eta laguntza aurkitu beharrean, holako oztopoak eta gaina esan ez dizela, oso nahi dezutena gehiegi da, eta ez zaizu ez? Eta nik uste dut zerbait, udaletan baldin badaude izan dugula herritarren bizitza hobetzeko proiektuak egiteko, ez dela zertako udalean. Hilerria ulertzeko, behintzatez, osea. Bueno, holaxe txira eskerrik asko iruei, eskerrik asko zuretzak guztirik, eskerrik asko Xabiri zitzela magiten egin zegula hor txekizteo. Mikoko